Keixo Gorka, Keixo Sonia, ongi etorriak, eta gaurkoan Uruguai eta Argentinara egin duzuen bideien inguruan hitz egingo dugu. Lehenik eta behin Argentinaekin hasi nahiko nuke, estatu kolpea izan zenetik 50 urte bete baitira. Nola bizitu izan duzu horrelako urteurren bat Argentinako kaletan? Egunon, eta eskerrik asko. Begira, guretzat Argentinan egun horretan egotea oso esperientzia bizia eta importantea izan zen. Zaila egiten zaigu, porque egin ditugu elkarrizketa gehiago, eta zaila egiten zaigu transmititzea egun horretan bizi izan genuna, zeren emozio, sentsazio, irudi, ugolde izugarria izan zen. Zuek ulertzeko. Ez da Euskal Herrian egiten ditugun manifa horietakoa. Da martxa bat, goizetik hasten dena. Nik uste dugu goizeko 8:00 hasi ginela martxan, eta amaitzen dena gauean. Eta orduan, badira Buenos Aireseko punta diferentetatik ateratzen diren kolumna zutabe diferenteak, alderdi mugimendu sozial, memoria mugimendu ezberdinak bideratuta, eta denak toki diferentetatik amaitzen dute Plaza de Mayon, ez? Eta da egun osoko kontu bat. Orduan, guk egunean zehar joan ginen zutabe diferentetara. Erabili genuen eguna hainbat eta hainbat bilera egiteko, eta martxaren giroa ere zutabe diferentetatik ezagutzeko. Un izugarria, porque milaka eta milaka pertsona kalean goizetik, mugimendu diferente asko aldarrikapen berdintzu batekin, hau da 50 urte beranduago, eta momentu oso zehatz batean Argentinaren historian non inork pentsatuko zuen bezala dudan jartzen den urteetan konpartitu den errelatoa. Hau da, orain badago gobernu bat, Argentinan dudan jartzen duna, Argentinan gertaturikoa duela 50 urte, dudan jartzen duna 30.000 desagertu egon zirenik, aldarrikatzen duena la teoria de los dos demonios, hau da, diktadura txarra izan zela, baina horren txarra izan zela ere bai, diktaduraren kontra barkatu, armak hartuta borroka egin zuten gerrilla eta gerrillariak, eta orduan bazegoen ezin egon handi bat, eta horrek eragin zuen jende uholde bat egote Argentinako kaleetan. Eta zu, Sonia, nola izan zen bertan egotea, amekin, gelditzen diren amonekin, batez ere testuinguru honetan, 30.000 desagertu egon zirena zalantzan jartzen den momentu honetan, zifra hori urtetan, hamarkadatan mantendu da, orain zifra hori balioak kendu nahi diote gobernutik, ez zirela hainbeste izan, atzera pauso handiak daude memoriaren aldetik, memoria bultzatzeko politiken aldetik, orduan, bertan egotea maiatzeko amez inguratuta, amonez inguratuta, desagertuen seme eta labekin inguratuta, aurkitutako bilobekin, zer suposatzen du Euskal Herritik? Justo martxa baino lehen, aukera izan genuen ere bai, horrelako pertsona batzuekin zuzenean egoteko, eta inkluso martxa eta gero ere egon ginen dokumental bat ikusten, pixka bat, historia guztia jasotzen duena, eta horrek aukera eman zigun, pertsona zehatz batzuekin, eta esperientzia hau zuzenean beraien azaletan bizi izan duten pertsonekin, baiek entzuteko eta beraien bizipenak ere jasotzeko. Zentzu horretan, niri bereziki oso gogorra egin zitzaidan, oso hunkigarria, batez ere jakinda Argentinak, izan duen bere historia berrienean ere
jaso duen edo bizitu duen egoera eta sufrikario guztiarekin, ez? Gaur egun presidentzian egotea Milei bezalako pertsona bat, bere izioten pertsonaje bat, gobernatzen eta eskuin muturraren ideologia momentu honetan Argentinan egotea bereziki gogorragoa egiten da, ez? Eta haiek esaten ziguten, bueno, bere bizipena kontatuta ere, esaten ziguten aurten martxak oraindik garrantzia gehiago zeukala, ez? 50. urte hurrena betetzen delako, baina gero ere gobernuan, ez? Eskuin muturra gobernatzen ari delako. Orduan oraindik gogorragoa da. Argentina beti izan da memoriaren eraikuntzaren ispilu, batetik egin diren eta, bueno, orainek egiten jarraitzen ari dira, baina atzerapenekin epaiketen gaitik, baina baita memoria sortu dituzten memoria gunen gaitik, ESMA memoria gunea da, esaterako, eta baita beste hainbat atxiloketa zentru klandestinoak izan zirenak gaur egun memoria guneak dira. Hori ere arriskuan dago. Zer ikasia dugu Argentinatik memoriaren eraikuntza horretan, memoria gordetzearen horretan? Eta transmisioa belaunaldi berriei begira. Bueno, nire ustez gauza diferenteak. Lehenik eta behin memoriaren lana sekula amaitzen ez den lan bat dela. Bigarrenik esango nuke, eta Argentinari begira gaur egun bizi duten egoera kontutan hartuta, ez daudela betiko garaipenak, eta memoriaren inguruko, errelatoren inguruko eztabaida eta borroka etengabea dela. Argentinan pentsatzen zuten, zuk esan bezala, bazirela, bueno, oroar, inork dudan jartzen ez zituen zenbait egi iraganeko errelatorren inguruan. Eta Mileiren etorrerak eta berarekin batera ultraeskuindar gobernu horrek aurrera eramaten ari dituen politikak, egi horiek zalantzan jarri ditu. Eta horrek eramaten ditu Argentinar memoria mugimenduei, baina baita ere mugimendu sozial eta politikoei, ulertzera borroka horretan jarraitu behar dutela. Eta nik uste dut hori guretzat irakaspena badela. Batetik, badagola bidea egiterik gertatu den guzti hori kontutan eta aintzat hartzeko, errelato amankomun bat eraikitzeko, eta bigarrenik ere irakaspen importantea borroka hori etengabea eta betiko dela. Soinak esan du aukera izan genuen egoteko esme tortura zentroan jaiotako Biki Victoria Dondarekin, bere ama eta aita bertan torturatuta desagerrarazi zituzten, aukera izan genuen Mario Santutxo, Roberto Santutxoren semearekin egoteko, bere aita eta ama ere hil zituzten, aukera izan genuen egoteko ere Abuelaseko lehendakariarekin, eta Abuelaseko abokatu nagusiarekin ere bai, afaldu genuen, martxaren bezperan, eta saldu ziguten nola egunerokoan euritantak bezala gobernu berri honek ari den saiatzen eraikitako guztia deseraikitzen. Eta zalantzan jartzen osatutako memoria konpartitu hori. Eta horren zer egin daiteke? Bai Argentinatik, baina baita nazioartetik ere bai. Horren aurrean egin beharra dagoena, eta Argentinan egiten ari direna da, batetik eraikitako konsensu horien alde lan egiten jarraitu, kalera atera, milaka eta milaka pertsona atera ziren martxoaren 24ean. Martxa hori urtero izaten da oso jendetsua, baina urtengoa esango nuke inoiz baino jende gehiago bildu zuela. Eta egin behar dena da jarraitu lan horretan, isileko lan horretan, lan publiko horretan ere bai, egin behar da konsensu hori, memoria hori eraikitzen jarraitu, eta era berean salatu deseraiki saiakera horiek. Diskurtso negazionista horiek ez dira bakarrik Argentinan ematen, oroar mundu, Latinoamerikan eta Europan ere zabaltzen ari dira, ze irakurketa egiten duzu egungo testuinguru
politikoaz, ez soilik Argentina, baizik eta, bueno, ultraeskuindarraren mezuak zabaltzen ari dira, batez ere gazten artean, eta sare sozialek ere hor badute bere implikazioa dauze erresana, TikTok bezalako saretan, edo Instagrametik algoritmoak ultraeskuindarraren alde jokatzen duela dirudi. Ez, batetik ze irakurketa egiten duzu egungo momentu politikoetan, eta egin dizuen galderaen hilotik zer egin daiteke algoritmo horri buelta emateko. Bueno, a ber, egia da, eta ustut kezka orokorra dela, ezkerraren kezka orokorra dela, mundu mailan eskuin muturra egin duen gorakada izugarria izan dela, bale? Eta gaur egun bizitzen ari garela olatu erreakzionario bat. Hau esan da, nik uste dut oso deigarria dela, eta leno esandakoarekin lotuta barkatu, justo hainbat herrialdetan nun ezagutu den, justo orain dela hamarkada gutxi diktadura bat, edo errepresio oso bortitza herriaren kontra eta bar, gobernatzen ari direla horrelako ultraizkuineko gobernuak, ez aipatu dugu Argentina, baina dago Txileko kasua, edo Italia bera ere, bai, hemen Europan, gero eta herrialde gehiago aurkitzen dira egoera horretan. Hau esan da, nik uste dut ezkerrak ere baduela hausnarketa bat egiteko beharra, bai, azkenean eskuinak hitz egiten dio, eskuin muturrak hitz egiten die gaztei, bale? Heltzen da gazteengana, lortzen du beraien mezua haiengana heltzea, eta eskerrak horren inguruan ere hausnarketa bat egin behar du. Vale? Segurazki eskerrak ere gauza batzuk hobetu egin ditzakelako gure ustetan. Bai? Eta nola egin aurre? Nik uste dut gure kasuan Euskal Herrian badaukagula horretarako eredua, azken finean hemen Euskal Herrian oasi txiki batean aurkitzen garelako zentzu horretan. Gure gazteak zorionez ez daude posizio horietan. Eta gure ustez, guk hartutako bidea badelako eraginkorra zentzorretan ere esan nahi dut. Fronte Zabalen bidea, eskerrak eta horrelako mugimenduen batasuna klabea dela aurre egiteko ultraeskuinari, eta hori ezagutu dugu hemen, baina ezagutu dugu ere bai Latinamerikako herrialde batzuetan esaterako Uruguain, eta Fronte Zabalarekin ere goteko aukera izan dugu, eta, nahi baduzuzuk ere gehiago zehaztu, baina... Bai, orain Uruguaira asalto egingo dugu, aipatu duzun, delako, Latinoamerikako mapa politikoa hartzen baldin dugu, ere oasi bat da Uruguai. Gogorazagun Txilen kastek irabazi ditula hauteskundeak, lehen aldiz diktadura bukatu zenetik Pinocheten aldeko bat gobernatzen ari da. Eta, hor dugu Uruguai, Fronte Zabalak hauteskundeak irabazi zituela, eta bainik, Mujikaren legadoa oso bizirik dagoena, eta bere mezua, kontraste horretan, nola ikusitzen duten Uruguai? Begira, martxoaren 25 goizean goiz, hartu genuen bukebusa, eta gurutzatu genuen el Río de la Plata. Eta zuk diosun bezala, naizta kilometro gutxi egon batetik bestera, kontrastea oso handia, oso nabarmena izan zen. Guk Uruguai ondo ezagutzen dugu, harreman luzea daukagu Fronte Zabalarekin, harreman oso luzea daukagu Uruguaiko MLN-arekin, Pepe Mujikaren familia politikoarekin. Eta guretzat Uruguai eta Uruguaien politika egiteko modua beti izan da eredugarria. Eta EH Bilduren eraikuntza prozesuan hasi ginenean, zenbait referente hartu genituen munduan, jakinik ezin dela toki batetan funtzionatu duna kopiatu eta zurean berdin egin, ez direlako bi prozesu berdintzu ematen inon, baina Fronte Zabalaren politika egiteko modua, Fronte Zabalaren anistasuna ulertzeko modua, Fronte Zabalaren gaitasuna partekatzen den horretan zentratzeko guretzat beti izan da eredugarri.
Ez, Tupamaroen fundadorea izan zen bebesendik, ez? Euskal jatorrikoa, por cierto, iparraldetik dator bere familia. Berak esaten zuen, eta gazteleraz esango dut, zeren berak gazteleraz esan zuen, baina berak esaten zuen que si nos centramos en aquello que nos divide, nos podemos pasar toda la vida discutiendo. Pero si nos centramos en aquello que compartimos, nos podemos pasar una vida entera trabajando juntos. Eta esaldi hori da nire ustez Fronte Zabalaren filosofia hobekien laburbiltzen duen esaldia. Orduan, Uruguayen egia da, aurreko 5 urteetan Lacalle Pouren gobernu eskuindarra bizi izan zutela. 15 urte egon da gobernatzen Fronte Zabala. Lacalle Pouk 5 urte gobernatu du, eta Fronte Zabalak berriro ere iritsi da gobernura kasu hontan, jamandu horzi. Caneloneseko intendente hoiak presidentzia lortu duela. Ez? Eta Fronte Zabalaren egiteko modu hori guretzat eredugarria da. Justo hor ziren kanpainan parte hartu zuen Pepe Mujikak, hitz egin zuen, Gazteei zuzendu zitzaien. Nola ikusten dute Fronte Zabalatik bere herrialde mugakideen, batez ere Argentina, Chile egon den aldaketa politikoa, Brasil dute hor Lularekin, baina ze konpartitu dute haiek zuekin, kezkatuta daude, nola ikusten dute, nola interpretatzen dute Pinocheten aldeko jarraitzaile publiko bat gobernuan egotea, esan egun bezala lehen aldiz diktadura bukatu zenetik. Ze hausnarketa egiten dute Fronte Zabaletik, eta, ze konpartitu duzue Fronte Zabala EH Bildutik horren. Gu, Pepe Mujika Euskal Herriaren lagun zaharra da, baina baita ere EH Bildurena, eta gurea maila pertsonalean. Nik neuk berarekin eta bere emaztea den Lucia Topolanskirekin urte luzeko harremana daukat, eta berarekin bere azkeneko urteetan, gaixo egon zen urte horietan, desentetan gai hauetaz hitz egiteko parada izan nuen. Horretu nahi dut ere bai, hil zenean, Arnaldo Otegi eta biok egin zitzaion despedidan egoteko aukera izan genuela. Eta, guretzat Pepe, Tupamaroak, Fronte Zabala, aditzera ematen dute, politika ulertzeko modu bat, filosofia bat, gure politika egiteko moduarekin antzekotasun handiak dauzkanak. Pepek beti izaten zigun, eta guk ulertzeko, Uruguai dauka Euskal Herriaren tamaina bederatzi aldiz. Baina populazio berdina, 3 milioi biztanle. Eta Uruguai dago Argentina, Brasil eta Paraguai artean. Eta guri Pepe beti izaten zigun Uruguai egia da, maila batean oasis bazela, baina Uruguaiek ezin zituela aldaketa estruktural sakonak bakarrik egin, ez bazen maila kontinentalean lortzen zituztela hainbat gauzetan elkarrekin aurrera egitea. Bera, beste Latinoamerikar esker lider batzuk bezala, maila horretan beti izan da oso kontinentalista, eta beti pentsatu du Amerika mailan, Hego Amerika mailan indartu barzela herrialden arteko kohesioa eta kooperazioa. Eta orduan, ez da berdina Brasilen Bolsonaro egotea gobernuan, edo Lula egotea gobernuan. Horrek Uruguayen eta Latinoamerikan daukan eragina izugarria da. Berdin gertatzen da Argentinarekin, berdin gertatzen da Txilerekin, Kolombia edo Paraguairekin. Orduan bai, berak esaten zuen, eta bere ideia bazen, aldaketa strukturalak egiteko eskala ere importantea zela. Eta hientzat,
Uruguairen eskalarekin batera, hau da eskala nazionalarekin batera, eskala kontinentala izugarri garrantzia zuela. Eta zentzu horretan zuk esan bezala, pues Txilen kastegotea, Argentinan Milei egotea, pues ez du permititzen aldaketa struktural sakonak egitea kontinental eskalan. Eta, bueno, Uruguain ere Red Futuroren laugarren edizioan parte hartu zenuten, EH Bildu bezala. Bertan, bueno, Latinoamerikako hainbat buruzagi egon zineten, Maria Jose Pizarro, Ernesto Samper, Gonzalo Winter, Constanza Martínez, eta bar. Ze reflexio konpartituak egin dituzue, zer hausnarketa egiten duzue edizio horretatik? Bueno, edizio horretan egia esan, gai asko landu ziren, vale? Nik nire ikuspegitik behintzat eta uste dut gorka ados dagoela. Ikusi genuen kohesio handia dagoela, beraien artean. Beraiek mai gaineratzen zuten elementu nagusietakoa da, beraien, eta orain egorkak aipatzen zuenaren aritik, beraien arteko elkarlana ezinbestekoa zela paper bat jokatzeko mundu mailan eta are gehiago orain gauzak hainbeste aldatzen ari diren honetan. Eta zentzu horretan kohesioa ikusi zen, nik uste dut hori badela elementu importante bat. Egia da ere, urrengo hilabetetan erronka importanteak dituztela mai gainean, bai Kolonbian, hauteskundeak izango direlako maiatzak gainean, uste dut azaroan izango direla Brasilen ere bai, kezka horiek eta, horietaz ere aritu ziren, baina oroar nik uste dut, badagoela ikuspegi amankomun bat erronken inguruan eta erronka horiei elkarrekin egitearen beharren inguruan. Eta nik azpimarratuko nuke gauza bat, eta da, hau da Latinoamerikako sare bat. Eta sare honen atzean sortu zutenean zegoen ideia, eta Álvaro García Linera egon zen ideia horren atzean, izan zen, Latinoamerikako lidergo politiko gazte, kakotxen artean gaztea, baina gazte bat elkar ezagutu barzula, elkarlan egin barzula, etorkizunean ardura handiak hartuko zituztelako, eta kontinental mailan gauzak egin ahal izateko elkar ezagutza horrek lagundu zezakela. Zergatik dago Euskal Herria Bildu sare hortan? Latinoamerikako esker mugimenduen baitan, ere EH Bilduk azken urteetan egin duen ibilbidea ez delako pasa konturatu gabe. Eta orduan eskatu ziguten bertara jutea, gure esperientzia partekatzera, beti ere begirale bezala, Europatik joan bait ginen bertara, baina hori izan zen arrazoi nagusia. Bertako mugimendu eskertiarrak ezagutu nahi zuten EH Bilduren esperientzia eta EH Bilduren ibilbidea, zeren haien begietarako es una experiencia de éxito EH Bildurena. Leheno aipatu duzu Sonia, ezkerrak ere hausnarketa bat egin behar duela. Orain, bilera honetan Red Futuro hor etorkizuneko liderak bultzatzeko sortu zen. Gaztei begira, nola transmititu gaztei mezuak, esaterako PPren ideiak Uruguai, baina Euskal Herrira etorriz nola transmititu eta mantendu kate hori eta aipatu bezala algoritmoari buelta ematea. Gazteek konsumitzen duten asaren bitartez da, Instagram, TikTok, jazta Facebook, eta hor behin klik bat eginda jasotzen dituzten edukiak klik horrek eraman dituena. Nahikoa da behin klik eginda bitokilesen kontuan eta gero ja jasotzen dituzten mezuak dira haien bere kasu honetan pertsona honen bideoak, ez? Orduan, hausnarketa, aipatu zuen hausnarketa egin behar horretan, nola landu, nola hitz egin, nola zuzendu gaztengan?
Sareen mundua nik ez dut gehiegi ezagutzen egia esan, baina ezagutzen dudan gutxi horretan, eta batez ere nik badaukate seme bat, 19 urtekoa, eta askotan hitz egiten dut berarekin horretaz. Egia da dela gaur egun, politika ulertzeko modu bat, nun ez diren liburuak irakurtzen, ez diren hitzaldiak entzuten, egiten da baina askoz gutxiago. Eta batez ere da zuk esaten duzuna, TikToken bideo motz bat, edo Instagramen, edo dena delakoa. Egia da, gaur egun eskerrak egiten duela hori ere, eskerrak ere kokatzen ditu bere mezuak horrelako sareetan. Baina batzutan gauza batzuk ezin dira 30 segundoko bideo batean azaldu. Eta hor daukagu arazoa. Erresagoa da, mezu populista bat, simplea eta hutsa ematea, eta hori da eskuin muturrak egiten duena, eta guk hori, edo horren atzean azaltzeko ezin dugu 30 segundutan egin, eta behar dugu gehiago, eta horri irabazten ari digute partida maila batean. Hau esan da, lehen aipatzen nuen, hausnarketa egiten jarraitu behar dugu, baina nik ez nioke baloreak enduko zuzenean hitz egitearen beharrari. Guk ezker abertzaleak, eta Bilduk azkenekoa urte luzetan, garrantzia handia eman dio zuzenean komunikatzearen beharrari, etorkizunean ere horrela izango da. Gainera, de hecho, egiten ari gara, nazio elkarrizketa bat emartzan jarri dugu, diagnostiko bat partekatu nahi dugulako herri honekin, eta ari gara ehundaka eragilekin bilerak egiten eta haien iritziak entzuten. Eta gazteekin berdin, ikusi dugu orain aste santuan ere bai, topagunea egin duela, ernai gazte mugimenduak, eta hor ikusi dugu ere, milaka gazte elkartu direla, eta ondo doa, esan nahi dudana da, gure gaztak ez daudela beste herrialde batzuetan gazte dauden egoeran, eta hori balioan jarri behar da. Baina, hausnartzen eta lan egiten jarraitu beharko dugu. Ez gaude libre, ez dakit nola esan, guri ere gertatu altzaigu etorkizun batean, beste herrialdetan gertatu dena. Ez oso ados Soniak esan duen horrekin, igual nik adibidea jarriko nuke Uruguaitik gatozelako, Uruguaien diktaduraren amaiera eman zenean, eta Pepe Mujica eta berek idea kartzelatik atera zirenean, hasi ziren egiten bertan mateada deitzen dena. Eta zen oso harik eta simplea, matea edaten da, matea edateko elkar banatu egiten da, mate hori, eta joaten ziren herri, mate baten inguruan egoera zitze egitera. 40 urte beranduago, 50 urte beranduago, Uruguaien mateadak egiten jarraitzen dituzte. Eta oraintze momentu honetan, Atxo Lucia Topolanski, ikusi nuen sareetan, mateada bat egiten, Montevideoko auzo popular batean, Alejandro Sánchez elpatxarekin batera. Unioso ados nago Soniak esan duen horrekin, egia da, algoritmoen atzean badagoela ultraeskuindar indarra, eta algoritmoak jotzen dutela norabide batean, eta dudarik ez dago zaren munduan ere borrokatu behar dela, baina nik aldarrikatzen dut ere politika egiteko modu klasikoago hori. Soniak esan bezala buruz buru, hitz egitearena, auzo, herriz herri, konpartitzearena eta jendearekin egotearena. Nire ustez horrek ez dago ezer hori baino indar gehiago daukana jendeari entzun behar zaio. Jendearekin hitz egin behar da, baina bereziki jendeari entzun behar zaio. Eta hori oso garrantzitsua da politikan. Berriki Arnaldo Otegik garako zuzendaria den Iñaki Sotoekin egindako elkarrizketan aipatu zuenez, eta egungo testuinguru politikoari, nazioarteko testuinguru politikoari aipamen eginez, herri txiki gelditzen zaigu diplomaziaren bidea defenditzen jarraitzea, nazioarteko zuzenbidea, nazioarteko zuzenbide humanitarioa, eta berriro, bigarren mundu gerraren ostean, adostu ziren arau horiek balorean eta berreskuratzea. Nola ikusten duzu zuek egungo testuingurua, hainbat mundu mailan 59 gatazka ditugu, batzuk aipatzarren, eta Gaza, Libano, Palestina, Iran,
baita Sudango gerra atzoirugarren urte horrena izan zen, eta badirudi, gatazka guzti hauetan ikusten ari garen patroiak, hori nazioarteko zuzenbideak gutxirako balio duela, ospitalean bonbarraketak legitimatu egiten dira, esan ez bertan etxaiak daudela, besteak ere deshumanizatu egiten ditugu, ja ez dira pertsonak, ez dira palestinarrak, baizik eta Hamasekoak, eta orduan, gara ezal gaude nazioarteko araudi hoiek berreskuratzeko, edo, hor egon badaude, paperean mintzat, baina berrio indarrean balorean jartzeko, eta herri txikia izanek zer egin daiteke hori guztia, bideo horretara itzultzeko. Lehen esan dugu, Argentinari buruz ari ginenean, Argentinako eskuineko gobernuak dudatan jartzen dituela urteetan eraiki diren konsensu horiek, Nik esango nuke mundu mailan ere bai, eskerrari tokatuko zaiola, onartutzat eman diren demokrazia liberalen zenbait balore, zerikusia daukatenak giza eskubideen errespetuarekin, zerikusia daukatenak ez injerentziarekin, zerikusia daukatenak nazioarteko legeri araudi partekatu batekin defendatzea. Zeren badago ultraeskuindar mugimendu orokor bat mundu mailan, konsensu horiek zalantzan jartzen ari dituenak, Egia da, bigarren mundu gerra eta gero martxan jarri zen nazioarteko legeri hori krisian dagoela. Krisi hori ez da orain hasi, urte luzeak daramate krisian nazio batuak bezalako erakundeak. Horren zergatia anitza da, ezin diogu begiratu bakarri gaur egun dauden gatazkei, zeren gaur egun dauden gatazkak gabezi horien ondorio ere badira, baina hor sartzen dira estandar bikoitzak, estandar hirukoitzak, hor sartzen da ere bai nazioarteko instituzio horiek eraiki zirela 20. Mendeko planetaren arazoei eta planetan 20. Mendeko indarren arabera. Hau da, zu begiratzen baduzu, segurtasun kontseiluan nor daukan beto eskubidea ikusiko duzu, horrek erantzuten diola 20. Mendeko 20. hamarkadaren indar korrelazioari. Gaur egun Txina, India, Brasil, Hego Afrika, oroar mundu multipolar batean bizi gara, non hegemonia politikoa eta ekonomikoa ez baian dagoen, eta egia da gaudela gainera trantsizio sistemiko batean. Gure planeta, gure munduari da mugitzen sistema batetik bestera. Eta horrelako trantsizioak egin daitezke modu adostuan, modu demokratikoan, modu pazifikoan, edo ez. Eta normalean ez dira egin horrela. Horregatik areagotzen ari dira gatazkak, horregatik egoera hontan munduan dauden zenbait potentzia ari dira indarraren bidez nazioarteko legeriari muzin eginez saiatzen bere interesak, etorkizuneko interes horiek gerra eta gatazkaren bidez defendatzen. Eta guzti horren aurrean guk beti izaten dugu izan Ukrainako gerra edo izan bestelako gatazka baten aurrean bat egin behar dela balore horien defentsa indartsua, bi ez dagoela irtenbide konponbide militarrik, zeren potentzia nuklearren arteko eskalada militarrak nora eramaten gaitu. Guztiok galtzera, ez? Einsteinek esaten zuen, ez dakit hirugarren mundu gerra nolako izango den, baina dakit nolako izango den laugarrena, ez? Izango da harrika. Ez da ezer geratuka. Dena deusestatuta geratuko da hirugarren mundu gerra gertatzen baldin bada. Orduan, gu beti esaten dugu konponbidea izan bar dela elkarrizketan eta negoziazioan oinarrituta, diplomaziaren bidez eta nazioarteko legeri berri bat eraikiz. Askok esaten dute gure posizioa naif dela. Oso naif, oso buenista edo dela, baina guk uste dugu askoz ere naifago dela pentsatzea ezer konponduko denik 21. Mende hontan konfrontazio eta eskalada militarraren bidez. Orduan, bide horretan
autodeterminazio eskubidea. Ez injerentzia. Horrelako balore unibertsalak berreskuratu behar ditugu eta ardian jarri. Eta horrekin batera nik uste dut gure herritarrak, gure herriak mobilizatu behar ditugula bakearen bandera berriro ere altxatuz. Bakearen aldarrikapena izan da eskerrak hamarkada luzetan, generazio luzetan aldarrikatu duen baloretako bat. Eta diplomazia eta guzti horrekin batera behar dela ere bai, beste behin ere, beti bezala kalean egon eta kalean aldarrikatu horrelako bidea. Eta, bueno, ez nuke elkarrezketa bukatu nahi, batez ere Latinoamerikari buruz, izketan egon garelako luze, Uruguai eta Argentina, baina Kuba aipatu gabe. Eta Kubak pairatzen ari duen blokeo energetikoa, hamarkadetan iraun duen blokeoaz gain, orain blokeo energetiko bat dute, egoera larrian daude esateako ospitaleak eta, bueno, kubatarren eguneko bizitza are gehiago hankazgora dago. Nola interpretatzen duzue, bueno, hori Trumpek egun batean gauza bat esaten du, bestean beste bat, eta bueno, hor Kuba jomugan du, Venezuelari egindako erasoaren ostean, eta bueno, hor daude Trumpen mehatxuak. Aipatu dizunaren ildotik, ez, diplomaziara itzultzeko eta bakeen bandera berrio hartzaren horretan, nora ikusten duzu Kubaren kontrako mehatxuak? Bai, behitu Kuba bada apur bat ez nazioarteko legeri esa horren adibide importante bat, ez? Beste bat Sahara litzateke, ez? Baina esaten dugu nazio batuak sortu zen, mai handi batean, herrialdeen arteko gobernantza globala bideratzeko. Gatazkak ekiditeko eta gatazka egotekotan gatazka konpontzeko, ez? Eta bitu, nazio batuak hamarkada luzeetan urtero boskatu egiten du erresoluzio bat blokeoaren kontrakoa. Nazio batuak osatzen duten herrialdeen gehiengo absolutoa boskatzen dute blokeo hori altxatzearen alde, eta aldiz ez da betetzen. Berdina gertatzen da Sahararekin, ez? Nazio batuak aldarrikatzen duela hamarkada luzeak Saharak eskubidea baduela referendum bat egiteko, eta ez da betetzen. Orduan, nik uste du nazioarteko legeri eta instituzioen gutxirako bide hori pizkanaka ematen joan dela, ez? Eta Kuba adibide ona dela prozesu horrena, non bizigaren mundu baten, non estandar bikoitzak, hirukoitzak ematen diren, orduan, toki baten onartezina dena, beste batean onargarria da, segun eta nor den eraso hori, erabaki hori hartzen duena, ez? Orduan, Kuban bizi den egoera momentu hontan oso latza da. Guk gertutik jarraitzen dugu Kubaren egoera, ni bertan egoteko aukera izan nuen duela hilabete gutxi, eta oso nabarmena da gaur egungo Estatu Batuar administrazioak egiten duen blokeoa, Marco Rubiorekin estrategia horren buruan, inoiz bloke horrek izan duen ondorio lasgarrienak izaten ari dituela. Bueno, alde positiboan, badago ere bai mundu mailan, badago ere bai Euskal Herrian, badago ere bai oroar, jende asko hortaz jabetu, eta ez bakarrik jabetu, baizik eta mobilizatzen ari dena hori salatzeko, eta Kuba laguntzen saiatzeko. Euskal Herrian kanpaina bat burutu berri da, Kubaren aldeko dirubilketa bat egiteko, eta aste gutxitan, egun gutxitan, lortu ditu okerez banaiz 180.000 euro biltzea. Ez badago parte hori bai. Zeren nik uste dut hemen Kuban, Venezuelan, Iranen, Palestinan, Groenlandian, berdin zait non gertatzen ari dena edo gertatu litekeena,
ez dela bakarrik kubatar, venezoldar, iraniar, palestinar edo groenlandiarren arazo. Hemen badago arazo global bat. Eta toki batean gertatzen dena eragina dauka gainontzeko tokietan. Behitu ze gertatzen ari den gasolinaren presio goerarekin. Behitu ze gertatzen ari den hainbat kontukin, ez? Gure ongizateari loturi daudenak, ez? Orduan, hemen zuk esandako norabidean bakoitza bere tokitik saiatu behar da, ez? Bere, eta gu hortan EH Bildun argi daukagu, gure ekarpen handiena izan daitekela Euskal Herri berri hobeago bat eraikitza, baina horrekin batera beharrezkoa dela borroka lokal horiei baita ere zentzu globalagoa ematea, eta borroka guztiak elkar loturik daudela ulertaraztea eta bueno, lan dinamika koordinatuak eramata. Horretan, Euskal Herria Bilduk betidanik esango nuke, eman dio garrantzi handia nazioarteko elkartasunari, nazioarteko elkarlanari ere bai, eta argi daukagu bai estatu mailan, bai estatu espainolan zein frantsesean, bai kontinente mailan, Europa mailan, eta bai global mailan beharrezkoa dugula gainontzeko mugimendu eskertiar progresistekin batera lan egitea mundu hobeago hori eraikitzeko. Eta, bueno, bukatzeko, bai, azken galera, elkartasun eta elkarlan horretatik, nola itzuli zaete bidai horretatik, ze sentsazioarekin, Sonia? Zintzoa izan da oso nekatuta, jende askorekin egon garelako, goizetik gauera arte eta ez gara geratu. Baina oso pozik, ezagutza handia jaso dugu, eta ustute oso baliagarria izango zaigula gure lanerako. Espero dut bueltatzea, egun batean, Gorkak eramaten banau berriro. Baina, bueno, atera ditugu ikasgai potenteak. Batez ere bereziki Uruguaiko Frente Amplioarekin egindako elkarrizketetatik eta badugu zer ikasi haietatik eta orain aplikatu behar dugu. Gorka? Ni Soniarekin ados, gauza bat azpimarratzearren, jende askorekin egon gara, baina Uruguaira iritsi ginenean, Uruguaiko portutik, zuzenean joan ginen Lucia Topolanski eta Pepe Mujikaren etxera. Nik Lucia ez nuen ikusten Peperen despedida egunetik, eta aukere esan genuen berarekin, tarte luze bat partekatzeko, eta luze hitz egiteko Uruguaiko egoeraz, Euskal Herriko egoeraz, eta munduko egoera hortaz. Eta, bereziki polita eta garrantzitsu izan zen guretzat, berarekin partekatu genuen solasaldi hori. Eta posik hartu genuen Lucia, irmo, eta zutik ikustea, beti bezala, militatzen, eta jakinik borroka hau luzerako doala. Hori goraipatuko nuke, bidaitik. Mil esker bioi, tarte honen gaitik, eta zuen bidaiaren nondik norakoak gurekin konpartitza gaitik. Mil esker zuei. Eskerrik asko.